Euskal Spotify, batzutan esan izan da, ez? Bueno, esateko modua da, baina ez da, guk ez daukagu, ez da streaming plataforma bat, guk azken finean erabiltzen ditugu plataforma digitaletako loturak. Egiten duguna da, gaur egun da, gaur egungo euskal musika jaso, modu antolatuan erakutsi jendeari eta zabaldu gizarteari. Badok Ataria 2009 urtean sortu zen etxe honetan, Berria egunkarian hain zuzen ere, Berria egunkariak euskal sortzaileekin daukan konpromisoaren barruan. Eta lehenengo asmoa zen nolabait, ditu diezaiok entziklopedia digital edo datu base bat sortzea euskal musikari buruzkoa, ez? Eta nolabait, 70ko hamarkadatik ordura arte, 40 urteko ibilbide horretan, euskal kantagintzak emandako ondarea edo utzitako ondare hori jaso modu sistematikoan antolatu eta herritarren zerbitzurako datu bat sortzea izan zen hasierako asmoa. Gero 2014an ja eman gendun beste jauzi bat oso handia eta ja lotuagoa dagoena gaur egun Badok denarekin, ez? Dala euskal musikaren, gaur egungo euskal musikaren zabalkunderako, ezagutzarako eta atari digital bat, ez? Eta bueno, interneteko itsaso hortan, kontsumo ohituren aldaketa hortan eta nun Spotifyn, YouTubeen edo edozein plataformatan munduan gaur egun egiten den musika guztie eskura daukazun. Bai nik uste asmatu genuela euskal musikarentzat erakusleio bat sortzen, ez? Erreferentziazkoa izan nahi duen erakusleio bat sortzen eta nolabait entzulei helduleku bat eskaintzen euskal musika topatzeko, ez? Eta urteekin joan gara Ataria osatzen ere bai. Podcasta, Dunbala podcasta sortu genuen duela Leister 2 urte egingo du martxoan. Eneriz Furiak eta Jagoba Salvador musikariek egiten dute 2 astean behin, ostiraletan. Musika saio batean originala izaten saiatzen ez da beharrezkoa, originaltasuna kantuetan eta musikan egoten baita. Eta pentsatu dugu hainbat gauzatan. Gero nik edo guk ulertzen Badokeko lana inurri lan bat bezala, ezta? Eta nik uste hori dela Badoken izan duen oihartzunaren gakoetako bat, ez? Dala denei irekitako webgune bat, bai oso ezaguna den diren taldeei eta baita hasi berriak diren taldeei, ez? Eta iruditzen zait, gaur egun, hori badatorrela gaur egun euskal eszena denarekin, ez? Euskal musika azken urtetan izugarri atomizatu da, askoz horizontalagoa da dena, ez? Nik uste duela 20 urte asko zailagoa izango zela Badok bezalako atari bat sortzea, eta batez ere gaur egun duen garapena izatea. Ze duela 20 urte, 30 urte askoz jerarkizatua zegoen dena, ez? Eta nolabait denok geunden, bai kazetario, bai zaleak, bai taldeak ere, disketxeen inguruan eratutako sistema baten menpe, ez? Gaur egun ja, talde guztik gaude iaia maila berean, ez? Eta nik uste horrek mesede egiten dio Badoki, edo gure filosofiari behintzat. Gure borroka da lortzea taldek Badok hartzea, ez da, erreferente bezala, beste tresna bat bezala, importantea, euren lana zabaltzeko eta jendearen gana iristeko. Eta niretzat
hori da lorpenik handiena. Gu jasotzen dugunean korreon talde baten email esanez disko bat atera dutela edo atera behar dutela eta aber nola egin behar duten badoken entzun ahal izateko, guretzat da garaipen txiki bat. Eta benetan esate dizut, hori da, horrek kriston poza emateu.